Badator gure hizkuntza ohituretan pauso bat gehiago emateko ariketa. Hemen da Euskaraldia. Aurtengoak 15 egun izango ditu euskaraz gehiagorekin eta gehiagotan egiteko. Azaroaren 20tik abenduaren 4. Tolosaldean 24 herrik eman dugu izena Euskaraldian. Poliki udazkeneko ariketarako prestatzen ari gara. Gure herrietan belarri prestak eta ahobiziak martxan jartzeko. Aurtengoan norbanako ez gain, elkarte, enpresa, zein bestelako entitateek ere parte hartu ahal izango dute. Oraintxe dute Euskaraldian izena emateko garaia entitateek, beraz, herriak martxan daudenez, animatu ditzagun entitateak. Tolosaldean, Euskaraldia martxan. Euskaraldia bertan da.